Egon gara pixka bat hitz egiten eta 2022an egon ginen, momentu hartan bai egon nintzen saio osoan zehar eta oso pozgarria izan zen. Eta gaur ere halako argazki bat ikustea eta areto beste hortan ere beteta ikustea pozgarria da. Niretzako bereziki eta Foru Aldundiarentzako ere oso garrantzitsua da gaur hemen egotia, azpimarratzeko ze garrantzia duen hemen egiten ari zaretena, hemen egiten ari garena, ez? Eta da garrantzitsua zuentzako, hemen guazeatelako, baina baita ere Gipuzkoak oso denentzako, ez? Eta hori zergatik diot, asko hitz egin da, ez, arretaren, zaintzaren arretaren ereduaren aldaketari buruz, eta hori helburu bezala, nik uste dut, gaur egun argi dagola, ez, Gipuzkoan, zaintza eredua eraldatzen nahi gehala, ez, eta adibide zehatz konkretu asko ditugula eskuartean. Garai hartan, tresna bat diseinatu genuen, martxa jarri genuen, zana Agenda 2020-2030, eta arlo guztietan, eta ez bakarrik mendekotasun arloan, eta desgaitasun arloan, inklusio arloan, edo adin txikikoen arloan, eredu berri bat bultzatzea konpromisua hartu genuen. Hortarako nioen bezala agenda martxan jarri genuen, gaur egun urtero 100 milioiko aurrekontua duena, eta ze eredua bultzatu nahi dugu, argi geratu da, ez? Pertsonan oinarritutako eredua, pertsona erdigunean jartzen duen eredua, pertsonen parte hartzea bultzatzen duen eredua, komunitatea bultzatzen duen eredua, berrikuntza ere eta batez ere elkarlana. Elkarlana bultzatzen duen eredua aigea implementatzen, ez? 2022 urtean hemen egon nintzen eta hitz egin genuen zaintza ekosistema zaintza herrilab proiekturi buruz. Eta, hori da, zati bat, etxean ematen dugun arreta indartzeko, hobetzeko tresna bat. Garai hartan, 4 udalerri zeuden hortan. Zaintza herrilab ekosistema proiektu hortan. Gaur egun, tartean, Usurbil. Eta, puntan, ez? Lehenengoa izan zen Pasaia, gero komentatuko dizuet, ebaluazioa badaukagu, ze inpaktua duen ematen ari garen arreta eredua pertsonengan, eta hori oso interesgarria da, eta Usurbil ere punta-puntan, egon da hasieratik. Baina gaur egun 18 udalerri daukagu estrategia honetan. Denok ez dute jorratzen, gauza bera, eta hori guretzako oso aberatsa da. Ez dute jorratzen, kontingentzia, esaten dugu guk, ez? Bera, eta leku batzuetan jorratzen da mendekotasuna, beste batzuetan desgaitasuna, eta garrantzitsua da, ze leku bakoitzean ikasten eta maitek ziona, ez? Desikasten dugun hori guztia besteekin partekatzen dugulako. Eta horrela askoz errazagoa da eta askoz eraginkorragoa da ere. Laster bakardadearen estrategiaren eskutikan, Arinberrik lideratzen duena, laster sartuko dira 24 udalerri arte. Sariak ere jaso ditugu. Eta, Gipuzkoarra gara, eta, ez dugu asko esaten, baina jaso dugu. Zaintza herrilab estrategia hori, Pasaian hasi zana 2018 urtean,
Kia saria quality, bai estatu mailan, bai nazioartean ere saritua izan da. Eta atzo bertan jaso genuen azkeneko saria, Madrilen Cenizen eskutikan. Eta horrek ere badauka, zer esana. Eta harro gaude. Eta horregatik nioen oso garrantzitsua dela ikustea, ze nolako garapena daukagun hemen, gero gainontzeko lurraldera zabaltzeko. Ebaluazioa badaukagu eskuartean. Unibertsitatearekin egin genuen ebaluazioa, eta segurazki hori ja modo sume batian hemen abarrituko dezute. Baina ebaluazioa horrek erakutsi diguna da pertsonak, jasotzen duten arretaren bizikalitatearen ikuspuntutik askoz hobeto daudela, zaintzaileak askoz hobeto daudela, eta profesionalak ere askoz hobeto daudela. Eta gehiago egoten direla norberaren etxean egoitza batera joan baino. Eta hori ere azpimarratu nahi dut, ze helburua da pertsonen nahia errespetatzea. Eta datuek diote, ia denok nahi degula gure etxean egon, norberaren etxean egon, baina batzutan ez da posible eta batzutan ez dute nahi. Orduan ere, egoitzan ematen dugun arreta kualitatiboki asko hobetu ari gehala, eta horren adibide hemen egurtzegi, hemen Usurbilen dagoen egoitza da. Guretzako punta de lanza da. Plaza guztiak publikoak dira. Eta hemen ez dago aldaketa handirik, Gipuzkoako plazen kopuruak begiratzen baditugu, 80% publikoak dira, baina hemen dana publikoak dira. Hemen ikusten ditut pertsona batzuk, ni duela 3 legealdian sartu nintzenean aldundian bildu ginen, eta oso argi eta altu jaso nun eskaera, egoitza nahi degula Usurbilen. Asko kostatu da, baina egoitzan badago Usurbilen eta ez edonolakoa. Eredu dana. Eta eredu hori da Gipuzkoa osorentzako, Berriak egiteko, Irunen egiten ari gehan bezala, Elgoibar egiten ari gehan bezala eta Pasaian egiten ari gehan bezala. Hau da, erreferentia, baina gainontzeko guztiak eraldatzeko ere, hemen lantzen ari dana, eredugarria da. Horregatik diot, garrantzitsua dela hemen ere egiten ari zaretena. Ez da erraza izango, oztopo asko eta ondilak egongo dira, baina sinistuta nago bidea topatu degula. Eta aurrera egiteko 2 kontu behar dira. Alde batetik, dirua, inbertsioa, zer bestela, eta urtero 2,5 milioi ditugu bideratuta halako proiektuak bultzatzeko, eta bestela borondatea. Eta hemen borondatea badaukagu. Borondatea elkarlanerako eta borondatea pertsonen bizikalitatea hobetzeko. Gauzak jungo dira ateratzen. Gauza batzuk bidean geratuko dira, eta beste batzuk aurrera jungo dira. Baina beti kontuan hartuz, hemen importanteena da pertsonen bizikiletatean hobetzea, ongizate integrala, ahalik eta gehien edukitzea. Hor gure konpromesoa, hor gure eskerrona, eta etorrikoa, hor egongo gehala, saiakera guztiak egiten, eta hasieran nioen bezala, elkarlenean, eta nire partetik besterik ez, batez ere hemen egon zareten hori, mila esker, eta eskerrik asko.